Erabaki hori hartu zuen Churchillek albisteak herritarrak aztoratu zitzakela uste zuelako, eta gainera Britainiarren ideia erlijiosoetan eragina izan zezakeela iruditu zitzaiolako. Gauza jakina da identifikatu gabeko objektuek eliza erabat aztoratzen dutela, eta hori pentsatuko zuen Churchill jaunak. 1989 urtekoa da eskutitza, defentsa ministeriotik ateratakoa nonbait. Idatzi zuenak ez du bere burua identifikatzen, baina bere aitona Churchill eta Eisenhowerren arteko bilera batean egona zela zioen idazle misteriotsuak. Lehenak bigarrenari kontatu omen zion bere hegazkinetako baten inguruan metal koloreko objektu hegalari ez ezagun bat ikusi zutela, eta bien artean erabaki onena sekretuan gordetzea zela. Britainia handiko defentsa ministerioak behin baina gehiagotan atera ditu sekretupetik horrelako dokumentuak. Kontua da, istorio honen erdian Churchill jaunaren izena topatzeak istorioa are erakargarriagoa egiten duela.